Azala sorkuntzarako espazio bat da. Bueno, azalak bi hildo ditu. Alde batetik turismo gisa, turismo enpresa bat gara, landa eremuan finkatutako turismo enpresa bat, eta beste aldetik kreazio edo sorkuntza artistikorako espazio bat da. Hemen gaude kokatutak, La Sierra, oso herri txiki batean, Artadiz eta Gariondoze inguratuta, daukaguna dira bi dantza argotean izaten da bi estudio, osea bi areto diafanoak, bulego bat ere, daukagu txoko bat. Gero dauzkagu bost etxetxo, nun edortzen sorkuntzan, baitor sorkuntzan edo bai turismoan etortzen diren pertsonak era daitezken. Gabe, zeure burua. Nik beti esaten dut azalak kombinatzen duela oso modu berezian dela alde batetik lasaitasuna, eta bestaletikan baita ere intentsitatea. Baita ere dalekua proposa batzeko, oza, topaketa gertarazteko, jendeak elkartzeko. Guri gustatzen zaigu egoitza bat baino gehiago aldi berean gertaraztea, beraz artista beraien artean eta ez bakarrik artistak, artistak eta artistak direnak, hausnartzaileak, aktivistak, baita ere kultura munduan interesa duken pertsonagoa gurutzatzea. Zea, sala ez da horrela isolatu moduan existitzen, dago erlazioan, erlazionatuta dago harremanetan, bai Bilboko beste egitura batzuekin, zein Donostiko beste batzuekin, zein Garaionekin ere, Orozaetan dagoen beste horrekin, Gasteizko bai Baratza, bai Artium, beraz, ez da proiektu isolatua, ez da burbuja bat, nahiz eta sentsazio hori izan hemen zatozela. Proklama izatez, Artium eta Azalaren arteko lankidetza da, arte bizien, hau esan nahi du arte bizia, korputza zuzenean muina duten arte lanak, izan daiteke antzerkia, izan daiteke musika, izan daiteke performance, izan daiteke hitzaldi bat, horren ingurunean antolatzen dugun programa bat, bai gauzak programatuz, osea ikuskizuna programatuz, baina batez ere berriz ere topaketak, tailerrak, mintegiak, laborategiak proposatuz. Sorpresa bat izan da, batik bat arte bizual, ikusentzunezko artetik edo arte bizualetatik datorren sari bat da, eta ez dakit, zegoen gure horizontean, inoiz ez genuen hori espero. Aldi berean, orain eman digutela, zergaitik ez. Historioa eta hasieratikan azala izan da referentzia oso arte mundu batean, como un centro de alto rendimiento, ez dakit horrelako. Baina orain bai, gustatuko litzaigukela gehiago ingurune honetara gerturatzea. Bagaude gertu, eta adibidez, Langraitzeko eskolan gauza nahikotze egiten dugu urtero. Paisaiari begirada garaikide bat eta hor esperimentala egitea, hori bai, gustatuko litzaigukela hemendik aurrera gehiago jorratzea. Egin izan dugu, baina...